Zaborra gure gizarteko ingurumen arazo handienetako bat da, ikerketek baieztatu dutenez, Espainian, esaterako, pertsona batek egunean kilo bat zabor ekoizten du. Zabor hau birziklatzen ez badugu pilatu egiten da, eta urteak behar ditu desagertzeko. Zabor pilaketak erronka larria dakar, hondakin hauek biltegiratzeko lekurik gabe geratzen ari baikara. Herritar batzuen ingurumen kontzientziarik ezak, gure ingurunea desitxuratzea dakar. Hondakinen kudeaketa iraunkorra funtsezko osasungarriagoa bermatzeko. Gaur egun, proiektu ezberdin asko hartu dira kontuan arazo honi aurre egin ahal izateko. Eta hainbat hiri hondakinen kudeaketa aldatzen hasi dira. Hiri askok edukiontzi adimendunak aukeratu dituzte. Batzuk adimen artifiziala erabiltzen dute material birziklagarriak automatikoki sailkatzeko eta plastiko eta papera konprimitzeko. Beste metropoli batzuek betetze sensoreak erabiltzen dituzte. Edukiontzien betetze maila denbora errealean monitorizatzen dute eta bilketa eraginkorrerako alertak bidaltzen dituzte. Ibilbideak optimizatzeko eta beharrezkoak ez diren bidaiak murrizteko. Datuen analistek bildutako datuak prozesatzen dituzte hondakinen sorreraren patroiei buruzko informazioa lortzeko hondakinak murrizteko erabakiak hartzea erraztuz. Batutako teknologiaren adibide bat 2012an agertu zen, Oxford hirian, eguzki edukiontzi berriztatzaileak ezarriz. Horiek, hondakinak trinkotzeko eguzki energiarekin funtzionatzeaz gain, posta elektronikoz alertak bidaltzen zizkieten udaleko funtzionarioi ia beteta zeudenean. Baina ez dugu hain urrun joan behar aurrerapenak ikusteko. Donostian jada ikus daitezke sistema informatikoak eta txartel irakurgailuak dituzten edukiontziak. Txartel pertsonalekin biztanle bakoitzak birziklatzen duen hondakin kopurua erregistratzen du, eta hemen dago ezustekoa. Gehien birziklatzen dutenei deskontuak egiten zaizkie, birziklapena eta ingurune jasangarriagoa sustatuz. Guzti hau esan da, lehenengo irudi honetatik beste honetara pasa al gaitezke?